Parken euskaraz ekimena berriz jarriko dute martxan Iruñerriko haurren artean euskara sustatzeko. Zabali da izen ematea Iruñerriko auzo eta herri ezberdinetan, familia arteko harremanak euskalduntzea helburu duen egitasmoa. Aurten Txantrea, Arrotxapea, Iturrama, Rosadia, Sarriguren, Aldezarra eta Ansoaingo famili euskaldunek aisian euskeraz funtzionatuko duen talde bat osatu ahalko dute jolas ezberdinak baliatuta. Egitasmoa 2 eta 6 adin tartean haurrak dituzten familiei zuzenduta dago. Proposamena beraz familika antolatua dago. Haur bakoitzeko guraso, lagun edo senide euskaldun edo ia euskaldun baten parte hartzea beharrezkoa izan da. Talde bakoitzean 2 azpitalde banatuko dira, 2-3 urtekoak haur-eskoletako handiak eta haur-hezkuntzako lehenengo urtekoak eta 4, 5 eta 6 urtekoak haur-hezkuntzako 2. eta 3. mailakoak. Antolatzaileen esanetan helburu ezberdina daude. Lehenengoa heldu, haur, heldu eta azken hauek eredua eman da haurren arteko harremanen hizkuntza ohiturak euskeratzea. 2. euskara eskolatik kanpoko espazioekin identifikatzea eta gozagarri egitea aisiara eraman da. 3. herriari edo auzori lotutako bizilagun euskaldunen arteko taldea sortzea. Eta azkena euskeraz bizitzeko ahalduntzea sustatzea. 100 familiatik gorako matrikula eduki zuten azken maiatze-ekaineko saio arrakastatsuak antolatu eta gero eta helburuetan eragina edukitzeko. 21-22 ikasturte osorako plangintza eta egutegia osatu dute urriaren hasieratik aurrera, ia astero saio bat antolatuz. Dindaia Fundazioak 24 jolas saio antolatuen duen kudeaketa egingo du, izen ematea begiraleak materialak. Egitasmoak berrikuntza batzuk ere edukiko ditu eta Dindaiak antolatuko ez dituen saio autonomo eta diversifikatu batzuk ere eramango dira aurrera. Gurasoek antolatutako tailer, txango edo liburu trukaketen bidez edo jolas libreen bidez. Sortzen Euskal Herrian euskaraz gurasoak tokiko euskara zerbitzu tokiko eragile euskal zale eta guraso elkartek ere egitasmoaren zabalpenean hartuko dute parte. Bultzatzaileen arabera 0-6 adin tartea oso bereixa da umeen garapenean, orduan ezartzen baitira hainbat ikasketa prozesuren oinarriak, hala nola hizkuntzak ikasteko behar direnak. Gerora ere ikas daiteke, baina adin honetan transmisio multzo ezberdinetan etxeko giroa, hezkuntza arautua eta aisia edukitzen diren ikaspen eta esperientziek aurrerago euskeraz normaltasunez hitz egiteko oinarri sendoa finkatuko dute. Horregatik, euskara dibertigarri egin eta eskolatik haratago eraman nahi dute aisiara. Kontzientziazio horretan eragiteko egitasmoaren kartelarekin batera komiki bat zabaldu dute, titulutzat Nire umeak euskeraz egingo aldu duena eta familiei galderari modu ilustratuan erantzuten lagunduko diena.